Zoritxarrez, euskal politika egintzak badaukalako gaitz endemiko bat, eta da, alderdi politikoen epe laburreko interes elektoralek baldintzatzen dutela zeharo. Eta momentu honetan, momentu historiko honetan, gakoa da epe ertain luzeko begirada bat. Gakoa da alderdi interesa jartzea herri interesen azpitik. Hau guzti hau gertatzen ari baldin bada munduan. Eta Europar batasuna baldin badago, krisi existentzial batean, eta gu oso txikia baldin bagara testu inguru honetan, eta desafio nazional izugarria baldin badauzkagu, parez pare, akordio nazionalek ez daukate alternatiba. Horregatik ez da ulergarria, kasu honetan, EAJ nola tematzen den, EH Bildu nolabait ekuazio politikotik kanporatzen. Hori arduragabekeria izugarria. Eta hori soilik ulertu daiteke, baldin eta zure politika egintza badago hurrengo hauteskundei begira. Karlan esparruak egon barko dira. Leia egon barko da, eta leia demokratikoa da, baina horrekin batera kooperazioa egon barko. Eta EH Bilduk hor eskua luzatuta dauka, baina horretarako erantzunkitasuna behar da beste parte batzutatik, ez? Herri honek bere burujabetzan jauzi bat eman bar badu, eta gainera ultraeskuinari aurre egin beharko badio, horretarako elkarlana behar da. Guk eskua luzatu dugu baita ere hurrengo hauteskunde espainoletan, herri gisa agertzeko, eta 1.000.000 bozka euskaldun, euskal herritar jartzeko, parez pare ultraeskuinaren oldarraldi horri, ez? Koordinazionala behar dira, horrek ez dauka alternatibarik, gure eskua luzatuta dago, baina hor badago interpelazio bat, bai AJ-ari, eta bai PS-eri, eta baita Ezker Konfederalari.